Gizarte segurantzako afiliazioak gora egin du Nafarroan 300.000 pertsona inguru. Langabezia ja 4% murriztu da azken urtean. Otsailak garaiko ohiko tenperaturak izan zituen. Iruñeko udalak 60.000 euro bideratu ditu gazte ekintzailei beren enpresak sortzen laguntzeko. Udala artxiboak 32.414 konsulta presentzia jaso zituen iaz eta funtsak gehitzen jarraitu zuen web bidez eskuragarri jartzeko apustuari eutsiz. Zahartze aktiborako ibilaldi nordikoak martxoan Llena de Vida programa Iruñera iritsiko da eta 18 saio antolatu dituzte bereziki adinekoentzat. Milagrosa, Mendillorri eta Zabalguneko Zibibox zentroak txotxongilo antzokiak bilakatuko dira martxoan. Nafarroko antzoki sareak programazioa aurkeztu du, Sendaberri 2023 berriak irekitzen jarraitzeko, parte hartzen duten herrietako paisaia eszenikoak. Nafarroan 376 langabe gehiago daude otsailean, urtarrilean baino 1,1 gehiago. Aitzitik, gizarte segurantzako afiliazioak 0,47 batez bertzeko hazkunde izan du aurreko hilean baino 1.217 afiliazio gehiago. Urte arteko ikuspegiarekin langabezia 3,84 murriztu da, 1.329 langabe gutxigo. Otsailean ere 4.000 kontratu mugagabe baino gehiago jaso dira, guztizkoren 24%. Zifra hoiekin otsailaren amaieran 32.364 langabetu zenbatu dira. Otsailean 19.520 kontratu egin dira eta batez besteko afiliazioak 288.708 dira, gizarte realitatearen behatokiak emandako datuen arabera. Txerra Garzia Deulate gizarte eskubideen saileko errealitatearen behatokiko zuzendariak adierazi duenez datu hoien balorazioa nahiko nahasia da. Izan ere, alde batetik, langabeziak gora egin du berriro eta zalantzari gabe negatiboa da, baina bestetik enplegua sortzeko bidera itzuli da. Gainera, kontratazio mugagabeak gora egiten jarraitzen du. Langabeziaren ezaugarriei dagokionez hainbat alderdi nabarmendu behar dira. Alde batetik, sexuaren araberako banaketa emakumeak dira, 60,4 eta 19,6 gizonezkoak. Erregistratutako langabeziaren urteko bilakaerari dagokionez, enplegu agentziaren arabera agentzia guztietan jaitsi da tafailan izan ezik, non langabezia 1,7 hazi den. Jarduera adarrei dagokionez hilabete batean langabe kopuruaren hazkunderik handienak honako hauetan gertatu dira. Osasun jardueretan 167 langabe gehiago. Aurretik enplegurik ez zutenean 77 gehiago. Txikizkako merkataritzan 60 gehiago, enpleguarekin lotutako jardueretan 146. Elikagaien industrian 130 gehiago, janarien eta adarien zerbitzuetan 130 gehiago. Bertzalde, langabeziak beherakada handiago izan du, urtarrilarekin alderatuta hezkuntzan 40 gutxiago eta administrazio publikoan 33 gutxiago. Urtaro osagai argia duten aldaketak dira. Otsaila hilabeteak ohiko tenperaturak izan ditu garai hontarako. Estazio gehienek ohi baino prezipitazio txikiagoak izan dituzten arren, urtegietako ura 1,49tik 1,58 igo da. Landa garapeneko eta ingurumeneko departamentuak hilero egiten duen ohar meteorologikoan jasotzen denez. Zehazki otsailak garai normaleko ohiko temperaturak izan ditu, hegoaldeko Herenean eta Erronkariko eta Zaraitzuko ibarretan izan ezik. Han hotza izan bai da. Estazio gehienek batez bestekoaren inguruko temperaturak zenbatu dituzte, 0,5 aldaketekin. Herriberan izan ezin, non estazio gehienek -1 eta -2 arteko aldeak izan dituzten. Batez bestekoaren azpitik gehi urrundu diren estazio Luzaide -1,8 grado eta Fitero -1,7 grado izan dira. Prezipitazioei dagokionez ez ziren batez bestekoaren 1,28 iritsi ipar erdialdeko estazio askotan eta eremu horretako gainerako estaziotan ez ziren 1,50 ere iritsi. Bertzalde, Ribera Goitiko eremu zabal batean otsaileko batez besteko balioak gainditu ziren eta gainerako hegoaldean estazio gehienek batez besteko balioen 1,50 artean erregistratu zituzten.
Ipar-mendebaldeko eskualdean, Lizarrerian, iparraldean eta Pirineotan eskualdearen mendebaldean nagusi zen izaera oso idorra izan den, eta Nafarroko gainerako lurraldetan berriz idorra. Aipatzekoa da, hilabete horretan, 7 urtarotan egin zuela euri gutxien otsailean eta hoien artean, berako estazioan izan da otsail osoko euri egun gutxien. Azkenik haize bolada handienak Arangoitin 118 km/orduko hilaren 26an, Bardean Loma Beltzean 111 km/orduko hilaren 26an eta Iturgoiengo Trinitatean 111 km/orduko abiadura 26an izan dira. Iruñeko udalak gazteekin zailetzako laguntzen beste edizio bat abiatu du Iruña Gaztea planaren barruan, 60.000 euroko diru zuzkidurarekin. Ekiteko bultzada pila bat lelopean, Iruñan jarduera ekonomiko bat martxan jartzen duten, 18 eta 35 urte bitarteko personek jarduera eratu eta abiatzeko gastuen 60% bitarte estaltzen duten laguntza hoiek eskura ditzakete. 2.000 euroko muga dago ezarrita persona fisikoei, sozietate zibilei eta nortasun juridikoak gabeko sozietate irregularrei emateko laguntzetan, eta 3.000 eurokoa nortasun juridiko duten personendako. Jarduera ekonomikoa berritzat jotzeko baldintza da 2022ko irailaren 15etik 2023ko irailaren 14 bitarte biegun hoie barne hartu izatea alta lehen aldiz jarduera ekonomikoen zergan. Jarduera abiatzeko beharrezkoak diren gastuak diruz lagunduko dira, ala nola negozio eskualdatzea, alokairua, gizarte segurantzako kuotak, nominak eta elektrizitate konsumoa. Laguntzoien onuradunek banakako eta debaldezko aholkularitza zerbitzu izateko aukera ere izanen dute. Argibide gehiago jasotzeko 948 420 100 telefonora ditu. Iruñeko udala artxiboa merkatu kalea 11an dagoena, Iruñeko udalak eta bere erakunde autonomoek beren eskumenak erabiliz sortutako eta jasotako dokumentu ondarea antolatu, konserbatu, eskuratu eta edatziaz arduratzen den zerbitzua da. Erdiarotik 1129tik gaur egunera arte, baita beste erakunde eta partikular batzuek sortutakoak ere. Era berean, funtzio hoiek betetzen ditu udal erakundeak eskuratutako ondare bibliografiko eta ikusentzunezkoari, ondare artistiko higigarriari, etnologiari eta industrialari dagokionez. Herritarrentzako zerbitzu publiko bada Carlos Hirugarrena nobleak ezarri zuena 1423an eta konsultak egin eta kasu batutan dokumentuen edo irudien erreprodukzioak eska daitezke. Iaz udal artxiboak 32.414 konsulta presentzia jaso zituen, hoietatik 184 Iruñeko fototekako irudietan oinarrituak. 2020ko apiriletik funts hoiei buruzko konsultak internet bidez egin daitezke eta laguntza gisa tutoretza bideo bat dago eskuragarri. Sistema honen bidez eskuragarri dagoen argazki bakoitzak oinarrizko hainbat deskribapen eremu ditu, dokumentu bakoitzaren oinarrizko ezaugarria jasotzen dituztenak, bereziki, egilea, data edo irudiaren kapturaren gutxi goraberako datazioa, izenburu edo sarrera nagusi bat, dokumentuen neurriak eta euskarria eta informazio gehigarria dagoen kasuetan ohar orokorrak. Irudiak konsultatu ondoren honako eduki hauek eskuratu ditu publikoak. Intereseko hurrenkeran, hirigintza lizentzien espedienteak eta errolda informazioak, hemerotekako zerbitzuaz gain. Hemerotekaren alerik zaharrena 1810koa da, Gazet de la Navar, azken hori ere webidez irekita dago 2020ko urritik eta 100.000 ale ditu, 1.500.000 orrialde guztira. Nafarroko aldizkako argitalpenen 62 goiburu digitalizatu daude, eta funtsak beste 164 gehitu ditu, paperean edo mikrofilmatua aurrez aurre konsulta daitezkenak. Udal artxiboan gainera liburutegi osagarri badago. Liburutegi horren alerik zarrena 1897koa da eta berriena urte hontakoa, gainerako funtsa bezala urtez urte aberasten ari delako. Hoietatik 19.000 erregistro web navigazioaren bidez eskura daitezke.
Iruñeko udala eta CaixaBank elkar lanean arituko dira urten martxoaren 22tik ekainaren 8 bitartean hiriko adinakoentzako ibilaldi nordikoak eskaintzeko. Finantza erakundeak zartze aktiboa eta bizimodu osasungarriak sustatu nahi ditu, bai eta gizarte harremanak bultzatu ere. Helburu hori udalak adin tarte horretan tratu ona ematen duten auzo sareak sustatzaren gainetik jar daiteke sare hoiek indartuz. Martxoaren 22an adinekoek 80 minutuko ibilaldi nordikoko 3 saio egin ahal izango dituzte, goizeko ordutegi desberdinetan. 3 astetan, irakasle espezializatuek zuzenduta. Asteko motivazio hitzaldi presentziala egingo da martxoaren 16an 10etan Kondestableren jauregian. Bertan parte hartzailei jarduera nola garatuko den jakinaraziko zaie. Saio bakoitza gehienez 20 lagunentzat dago aurreikusita eta honako hauek izango ditu. Beroketa bat, makilekin zuzendutako ibilaldi bat eta jarduera fisiko amaitzeko luzatze talde bat. Datorren astelehenean hasiko dira libre dauden plazetarako izen ematea guztiak debaldezkoak dira 010 edo 948 herritarrentzako arreta telefonoaren bidez. Eta izen emateko epea martxoaren 10 arte luzatuko da. Martxa nordikoaren ezaugarrietako bat inklusibotasuna da, izan ere edozein adinetan egin daiteken jarduera fisikoa da, eta kasu honetan taldeko praktika onartzen du. Ikuspuntu fisikotik etengabe egindako ariketa honek immunitate sistema estimulatzen du, arnasketa eta zirkulazio hobetzen ditu eta eragin positiboa du gaiz kroniko askotan, diabetesa, artritisa, depresioa. Bastoiak erabiltzea gorputzeko muskuluen ia 80% mugiarazten ditu modu lasaian. Artikulazioetan eragin txikia izanik eta koordinazioa, oreka eta gorputzaren kontzientzia areagotzen ditu. Larunbata martxoak 4tik apirilaren 1 arte Zibibox sareak aurrentzako txotxongilo eta txotxongiloen 4 ikuskizun 6 saio mota hortako elementu eszenikoak fabrikatzeko eta manipulatzeko 2 tailer eta tirikuentos beste 2 saio proposatzen ditu. 8 jarduerak Mendillorriko, Arrosadiako eta Zabalguneko zentroen artean banatuko dira eta eskaintzaren artean gaztelaniazko eta euskarazko saioa daude. Libretoan eszeneratzeaz arduratuko diren konpainiak La Txana Teatro, Rosa Martínez Teatro de Títeres, El Retablo de la Ventana eta Gus Marionetas dira. Azken bi hauek gainera tailerren arduradunak izango dira. Ipuin kontalaria Manuel Aliaga kolektibo humoko taldeko ideak egingo ditu. Jarduera guztietan izen eman behar da 010 telefonoaren bidez, Zibibox sareko zentroetan eta webikoitza pamplonaeskultura.es webgunean. Eta antzerki ikuskizunetarako bakarrik, besaulki bakoitzeko 3 euroko sarrera ordaindu behar da. Proposamen bakoitzak 2 eta 10 urte bitarteko adintarte bat hartzen du. Nafarroko antzoki sareak sendaberri paisai eszeniko berriak aurkeztu du. Erakundaren programa propioa da eta Nafarroko Gobernuko Kultur eta Kirol Departamentuaren laguntza du. Sendaberri gaztelania eta euskara nahastu zitze berriak erran nahi du iz jokoa da bidexkak bide berriak. Horixe da in zuzen ere zikloaren helburu nagusia. Sareko espazio eszenikoen ohiko programazioa osatzea parte hartzen duten herriei eta beren publikoi irekitzean lagun eginez proposamen eszenikoak. Nafarroko antzoki sarearen proiektu honek Nafarroko Gobernuko 100.000 euroko ekarpena jaso du. Ignacia Peztegia, Bianako Printze erakundeko kultur zuzendari nagusiak, sendaberri zirkuitoaren programazioaren aurkezpenean parte hartu du. Paisai berriak, paisai eszeniko berriak, antzerkian, sareko presidentean lagun Nafarroko antzoki sarea Pello Gurbindo, Ana Isabel Oteiza Huarte, Berriobeitiko kultur eta zirkuitoaren kudeatzailea Iker Bengotxea eta programazioan parte hartzen duten konpainiak. 2023 hontako programazioa diseinatu da jasotako proiektuak kontuan hartuta. Joan den urrian egindako deialdiaren bidez eta ikusitako bertze lan taldea osatzen duten pertsonek eta batzordek baloraziorako proposatuak prozesuan parte hartu zuten eta guztiek 16 lanen aurre hautaketa egin zuten. Programazioa diseinatzeko prozesu baten ondoren deszentralizazioa ardatz hartuta. Eskaintzen du lurralde osoan zehar eskaintzen diren generoen arteko oreka eta Nafarroko konpainia eta artistei esker eta Nafarroko Foru
Nafarroko Gobernuaren kudeatutako eta koordinatutako sareko. Azkenik, 12 konpainietako 74 funtzio programatu dira. Eta Nafarroko 32 herritan aurkeztuko dira. 31 emanaldi udaberriko aldian eta 33 emanaldi udazkenean. Antzerkiaren, dantzaren eta zirkoaren formatu txiki eta ertaineko proposamen eszenikoak. Gai sozialen eta genero ikuspegiaren alde egiten duten gaietan sakontzen dute. Lengoaia eszeniko berriak erabiltzen dituzten proposamenak, jarduera paraleloak edo bitartekotza jarduerak, publikoarekin eta publikoentzat. Emanaldiekin batera hainbat erakusketa programatu dira. Sorkuntza prozesuak lanen gaietan eragiten duten tailerrak, aurretiazko jarduerak eta lan eszenikoak testu inguruan kokatzen diren funtziotara egokitzen dira.